Fagor taldeko kooperatibek eta langileek erakutsi duzue egingarria dela. Hamarkada luzez hainbat eta hainbat lagunek egindako lanari esker. Erakutsi diguzue zer nolako onurak ekarri ditzazkeen lan eremuan euskararen erabilera normalizatzeak. Gaurkoa ez da edozelako eguna Fagorrentzat. 2021ko Abadia saria jaso dugu. Hemen, Arrasaten, Debagoienan, gure etxean. Nire lehen eskertza Abadia sariko epaimahaikideei. Zuen begirada Fagorren jartzeagatik eta eginiko lana baloratu eta saritzeagatik. Ezin ahaztu urte luze hauetan bidelagun izan ditugun eta ditugun instituzio desberdinak. Euren aldetik jasotako laguntza eta errekonozimendua. Ostera, bidelagun izan ditugun Mondragon bera eta Mondragongo beste hainbat kooperatiba ere ekarri nahi nituzke gogora. Eskerrik asko ere emungo lagunoi, zer izango ginakegu emunik gabe. Azken 22 urteotan gurekin egon zarete. Eta amaitzeko, esker atala amaitzeko, etxera begiratu nahiko nuke. Urte luzeetan, 60. hamarkadatik hasita, gure kooperatibetako lan jarduna euskeratuz aritu diren gaurko eta atzoko milaka bazkide eta langile gogoratu nahi nituzke. Horietako 9 gaude hemen eszenatokian, hainbat jendartean zaudete ere bai. Milaka lanean, niretzat ohore eta plazer handi bat da denon izenean hemen egotea. Beraz, zorionak Fagor familia handi osoari ere. Eta eskertzentatik eskaintzetara pasatuko naiz. Etengabe ari gara esaten, geroz eta ageriagoa dela euskararen normalizazioarendako lan mundua euskalduntzeak duen garrantzia. Hau hala izanik, enpresetan, kooperatibetan, tailer txikietan, inguru euskaldun eta ez hain euskaldunetan, lan mundua euskaratzearen alde lanean ari zareten langile, lanbazkide eta enpresari anonimo, sindikatu, enpresari elkargo, zuei eskaini nahi dizuegu jaso berri dugun Abadia saria. Biba zuek, biba zuen etengabeko jarduna eta biba zuen lorpen txiki eta handiak. Utziko diazu minutu pare bat ere kontatzeko zer nahi dugun egin datozen urteetan. Fagor taldean aurrera begira 4 ildo nagusi identifikatu ditugu eta. Lehenik, azpimarratu behar genuke 2019tik Fagor taldeko kooperatiba guztietako lanpostu guztiek dutela hizkuntza eskakizuna zehaztuta. Gutxien eskatzen zaionari ere eskatzen zaio euskeraz ulertzeko. Bigarren lan ildo nagusia datozen urteetan kooperatiba barruetan gizartean egin nahi dugun bezala, arnasguneak identifikatu, babestu eta berriak sortzeko bideak jarriko ditugu. Hizkuntza ohiturak eraldatzen jarraituko dugu, esaterako elkarrizketa elebidunak sustatuta. Hirugarren ildoa, funtzio propioak emango dizkiogu euskerari, gutxienean maila instituzionalean, bazkidekiko harremanetan eta arlo sozialeko proiektuak euskeraz garatuko ditugu. Eta hortik aurrea, euskeraz egin daiteken dena euskeraz egingo dugu. Eta bukatzeko guzti honek, egin nahi dugun guzti honek, legitimitatea eta indarra behar du aurrera eramateko. Eta estrategia horretan, pertsonak, komunitatea eta mundua zaindu eta hobetzen lanean, egin diogu lekua euskeraren planeta eraikitzen jarraitzeari. Ezin ziteken beste modu batera izan. Gure ustez, benetako enpresa iraunkorrak tokiko hizkuntzan lan egiteko aukera bermatu behar duelako. Eta gu horretan gabiltza. Euskararen normalizazioaren bidean, alor sozioekonomikoak ikaragarrizko garrantzia du. Hemen, enpresa eta kooperatiba ordezkari ugari ikusi ditut. Aukera hau aprobetxatu gura nuke, zuen enpresetan, euskararen normalizazioan sakondu gura bazenute, Fagor taldea laguntzeko prest dagoela adierazteko. Alboan izango gaituzue. 1000 esker sariagatik, oso eskertuta gaude, eta hemen zaudeten hoi, 1000 esker bertaratzeagatik eta entzuteagatik. Eskerrik asko denon izenean.